Ikalau Teknikerren egoitza berria inauguratu zen asteazkenean, Erizonon kokatuko den Eibarko gune teknologikoan. Politikarloko eta eskualdeko enpresa sareko 200 pertsonalitate bildu ziren goiz osoan zehar luzatu zen ekitaldian. Protokolozko ongi etorriaren ondoren, gonbidatutako erakunde ordezkariek instalazioak bizitatu zituzten Alex Bengoa zuzendari orokorraren eskutik. Eraikin berriaren ezaugarri nagusiak azaldu zizkien Bengoak ibilbidean. Bizita amaitu ondoren, bidantzariek orezko aurrezkoa dantzatu zuten hoteleko atondoan eta zintamoste simbolikoa gauzatu zen eraikin berria ofizialki inauguratuz. Jesus Iriondo Ikalau Teknikerreko presidenteak moztu zuen zinta. Ekitaldiaren alde instituzionalaren txanda heldu zen. Ikalau Teknikerreko arduradunak eta politikariak lepo zegoen hitzaldiaretoan aritu ziren etorritako 200 gonbidatuen aurrean. Jesus Iriondo Teknikerreko presidenteak, Miguel de los Toyos Eibarko alkateak, Martin Garitano Gipuzkoako aldun nagusiak eta Arantza Tapia Eusko Jaurlaritzako garapen ekonomikoa eta lehiakortasun saileko sailburuak hitz egin zuten. Este edificio va a permitir que realmente las empresas puedan observar posibilidades más allá de las que la limitación física, dijéramos antes, nos producía. Los investigadores van a poder observar también evidentemente más posibilidades para crecer en sus ideas y en sus proyectos de futuro. Y como digo, las empresas verán más posibilidades que posiblemente antes igual no las teníamos. Eta gaur, garbi geratzen da, proiektu batek konbentzitzen duenean, bere inguruan adontasuna sortzen duenean, herri baten, eskualde baten, probintzia baten edo herrialde baten garapen ekonomikoa bultzatzeko oinarriak finkatzeko asmoz egindakoa bada dena dela posible. Posible dela honelako instalazio batzuk urte eta erdi jasotzea eta martza ipintzea. Lehenengo harri jarri zela 2010ko abendua izan baizten. Ekitaldiari amaiera emateko bertaratutakoak lunch batean bildu ahal izan ziren giro lasaiagoan agurtu eta hitz egiteko. Ikalau Tekniker Zentro Teknologikoak 30 urte daramatza aplikatutako teknologia ikertzen eta enpresari transferitzen eta gizarte eta osasun teknologia garatzen. Egindako lanari esker, Ikalau Tekniker oso espezializazio maila handira iritsi da 4 arlo nagusitan. Doitasun ingenieritza eta mekatronika, gainazalen ingenieritza, produkzio ingenieritza eta automatizazioa eta fabrikazio teknologia.